Bideo honetan peoi amaiarekin hasiko gara. Peoia 6. lerroan dagoen posizioekin hasiko gara. Eta bide batez, 7. dagoenean zer gertatzen den ikusiko dugu. Peoia 6. lerroan dagoenean zutabe guztiak berdinak dira. Gazteluarena izan ezik. Bestatetik, non dagoen erregea oso garrantzitsua da. Lehenengo posizio honetan erregea peoiaren aurrean dago, eta garaipena oso erraza da. Erregea alde batera kendu, koroazioa laukira kontrolatuz, eta eginda dago. Gazteluaren peoiarekin, noski, hau ezin da egin, baina gero ikusiko dugu. Posizio honetan gainera, berdin dio noren txanda den. Erregea C6. Errege beltzak ezin du koroazioa oztopatu. Erregea E8, D7 xake, erregea E7, D8 berdin dama. Beltzaren txanda baldin bada, erregea F8 adibidez, erregea C7. Eta berriro zuriak D8 kontrolatzen du, eta beltzak ezin du koroazioa saiestu. Gazteluaren peoiarekin ezin da irabazi. Errege zuria ezin da peoiaren aurretik kendu. Erregea A8. Beltzak oposizioa bakarrik mantendu behar du berdinketa lortzeko. Erregea C8, erregea A7, erregea C7, erregea A8, erregea C8. Eta peoia aurreratzen bada, errege itota gelditzen da. Beltzaren txanda baldin bada, ez da ezer aldatzen. Zuriak oposizioa mantendu egin dezake. Errege C8, errege A8, errege C7, errege A7. Edo utzi dezake errege beltza iskinera pasatzen. Errege B6, errege B8. Zuriak ezin du errege beltza hortik atera. Eta peoia aurreratzen baldin bada, A7 xake, errege A8, errege A6, errege itota berriro. Orain, erregearen posizioa aldatu dugu. Hemen erregea peoiaren aldamenean daukagu, eta ez aurrean. Eta irabaztea edo berdintzea noren txanda den arabera izango da. Noski, lehen bezala gazteluaren peoia desberdina da. Posizio honetan danbaren peoia daukagu, eta beltzaren txanda da. Hau da, zuriak oposizioa irabazi du. Gero ikusiko dugu zer gertatzen den zuriaren txanda baldin bada. Hemen, beltzak bi aukera ditu. Errege D8 eta errege F8. Errege F8. Honek uzten du zuzenean peoiaren koroazioa. D7. Orain peoiak bere burua babesten du, eta errege beltza ezin da E8ra bueltatu. Errege G7, D8 dama. Garaipen erraz batekin. Buelta gaitezen hasierara. Errege D8. D7, errege C7. Orain errege zuriak kontrola dezake koroazioaren laukia. Errege E7. Eta horrengo mugimenduan peoiak koroatuko du. Adibidez, errege C6, D8, dama. Orain, zuriaren txanda da mugitzeko. Beraz, beltzak dauka posizioa. Koroazioa saiatzen badu zuzenean, berdinketa erraz lortzen da. D7 xake, erregea D8. Erregeak D8 laukia kontrolatzen du. Eta peoia ez galtzeko zuriak mugimendu bakarra dauka. Erregea D6, baina honek errege beltza itotzen du. Zuriak zailago egin dezake beltzarentzat. Erregea D5. Hemen bi aukera daude, errege D7 eta errege D8. Errege D8 mugimenduarekin, errege D7 eta gero posizio berdinera helduko gara. Errege C5, errege D7, hau da era bakarra, gero ikusiko dugunez, erregea D5. Eta posizioa zuzenean D7ra joango balitz bezala da. Errege C5, hemen bi aukera daude. Errege C8 eta errege D8. Errege C8, mugimendu honek galtzen du. Orain, zuriak oposizioa irabazten du, eta horrekin partida. Errege C6, errege D8, D7, errege E7, errege C7. Beraz, errege D8. Hemen, zuriak ezin du oposizioa irabazi. D6 bere peoiarekin okupatuta dagoelako. Errege C6, errege C8, eta hasieran geneukan posizio berdina daukagu, baina alfilaren zutabean.
eta berdinketa erraz lortzen da. D7 errege D8 errege D6 errege itota. Lehen esan dugun bezala, gazteluaren peoia desberdina da. Beltzak jartzen baldin badu bere erregea peoiaren aurrean, beti berdinketa lortuko du. Berdin dio noren txanda den. Hemen, zuriaren txanda da, eta peoia aurreratzen badu, zuzenean errege itota daukago. Zuriak erregea mugitzen badu, beltzak bere erregea mugituko du A7 eta A8 artean, eta emaitza ezin da aldatu. Beltzaren txanda baldin bada, berdinketa era berdinean lortzen da. Orain, A8 eta B8 artean mugituz. Eta zuriak peoia aurreratzen badu, berdin errege itota.